Sorionak, que es de mi zona, Sorionak. Toma ya, 10 euros. Muchísimas gracias. Ya ves. Casco, da tiempo a... No. Sí, claro, Nada, es que adelante. casco, mil gracias, Michelin. Nada, esto se lo dedico a mi aita, a mis abuelos, que seguro que me han mandado ellos, a mi hermana, a mi mujer, a mis hijos, Leo y Matisa, a todo mi equipo, mi esker. Hau paraba. Hemen kursalatzean gaude une honetan eta ateri dago baina haizetsua. Eguraldia zakar dago eta hemen atzean ikusi dezakezuen bezala itsasoa ere horrela. 2 eta 3 metro arteko olatuak ikusi ditzakegu eta zakar dagoen heinean hemen atzeko kursalatzeko espigoiak ere itxita jarraitzen du. Aldi berean paseo berria ere itxita mantentzen da eta eguerdira arte haizea nabarmenduko da, baina arratsalde partera lasaitu eta eguraldi politia izango da bertan. Ya te digo, ¿Cómo ha sonado? Ole. Madre. Ostras, Está... Madre mía. Joder, está. Madre mía, madre mía, madre mía. Ostras, chaval. Mira, mira. Ostras. Mira qué río, chaval. Qué río. Se puede espiar ahora. Qué barbaridad. Mira, mira, mira. Sí, sí. Es que de verdad. Mira, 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 mira. Nos acabaremos mojando, la leche. Dios. Dios, chaval. Dios. Qué barbaridad. Qué barbaridad. Qué barbaridad. ¡Madre! ¡Madre! Dios mío. Son tochísimas, Joder, es que no paran, Mira, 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 mira. Donostian kezkada nagusi Zubietako erraustegiaren harira eta larritasuna azpimarratu du Gurasos elkarteak. Testuinguru honetan, igande honetarako manifestazioa deitu dute eta besteak beste erraustegia ixteko eskatuko dute. Kursalaren aurrean ekingo diote manifestazioari eguerdiko 12etan. Eta babes zabala izango du deialdiak, izan ere eguzki ekologistak martxan, Greenpeace talde ekologista edota Komisiones Obreras zela eta LAB sindikatuak bertan izango dira Donostiako hainbat herritarrez gain. Gaian gehiago sakonduz Gurasosek salatu du erraustegiak bera kutsatutako ur hori Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak Zurriolako hondartzan isurtzeko asmoa zuela. Hau da, hemen atzean ikusten dugun Zurriola hondartzan eta hori dela eta asko dira oso kezkatuta daudenak eta erraustegia ixteko eskatu dute. Horrez gain, aipatzekoa bestalde, aste honetako albistea dugula, Arantxa Tapia ingurumen sailburuak parlamentuan legebiltzarrean aitortu duela erraustegiak Zubietako edota Donostiako erraustegiak Jaurlaritzaren araudia urratzen duela. Izan ere, Zubietako erraustegiak arazorik izatekotan, arazori eteteko sistema automatikoak beharko luke eta Arantxa Tapia ingurumen sailburuak aitortu du ez duela sistema
Euskal Autonomia Erkidegoko Iñaki Arriola Garraio Sailburua jakitera eman du datorren astelenean azararen 28an behin-behineko Donostiako Atotxa geltokia martxan izango dela. Horren inguruko xehetasun gehiago eman ditu eta adierazi dute abiadura handiko trenaren Euskaliaren baitan 3 hiriburuetako geltokien artean lehena izango dela. Behin-behineko geltokiak 1200 metro karratuko azalera du eta obren ondorengo faseetan berrerabiliko da Atotxako geltoki berriaren behin betiko lurpeko atariaren atal bat bezala. Behin betiko geltokiak 7200 metro karratu izango ditu guztira. Atzerapenez beteriko proiektua da abiadura handiko trenarena 16 urte igaro dira obrei ekin zitzaianetik eta dagoeneko azpiegitura horri eskaini diote 5.000 milioi euro. Euskal Trenbide sarearen ardura da Gipuzkoako zatia eta Ezkioko geltokiari dagokionez atzerapenak dira nabarmentzekoak, bertan ere 2 atzerapen izan dituzte eta horien ostean kontratua bertan bera uztea erabaki du Euskal Trenbide sareak. Etorkizunean izango lituzketen gainkostuak direla eta. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gastu 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkioko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Berez obrak amaituta izan beharko luke, otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren sailak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuen Iñaki Iriondo kazetariak naiz hedabideen jakitera eman duenez. Euskal Trenbide sarea kontratua bertan bera uztea erabaki omen du ez baituelako uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestago izango litzatekelako. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentzelanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskaliaren konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea Ezkiokoak. Abiadura handiko trenaren alternatiba gisa, Arabako, Nafarroako eta Burgosko tren sozialaren aldeko plataformek azterketa teknikoa aurkeztu dute aste honetan eta bertan zehazten da egungo trenbidaren ibilbidea hobetuz merkantziak eta bidaiariak eraman ahalko direla kostuak arinduz eta kalteak murriztuz. Era berean kostuak 2.000 milioi euro murriztuko lirateke horrela.
La de fondo. Esta es. ¿Ya te toca? Sí, ya nos toca. Ya vamos. Ya te toca, no sé. Al fondo me han dicho a mí. No, que aquí. La gente. Aquí al fondo. Al fondo. Si la otra habitación no avisa que hay aquí. Vale. 1000 euro eskaz, hori da Bizkaiko ehungintza, larru eta unitako eta merkataritza orokorreko langile askok jasotzen duten soldata ian gutxiago ez bada. Lan baldintzak guztiz prekarioak dira eta beharginak nazkatuta daude. Nosotras decidimos empezar las huelgas porque la situación que tenemos salarial es muy precaria. Entonces tenemos unos salarios a jornadas completas muy bajos. 2019an hasi ziren 3 itunak negoziatzen eta hori dela eta aspaldi dituzte soldatak izoztuta. Si continuamos en esta situación, no vamos a poder llegar a final de mes, que ya de hecho no llegamos muchas de nosotras. Sektorea oso feminizatua da, soldatak 1000 euro eskazera heltzen dira eta askok lanaldi partzialak dituzte gainera. Oso sektore prekarizatuak eta feminizatuak dira, oso soldata basuekin, lanaldi partzialekin batez ere, eta orokorran bizitzen ari garen bizitzaren garestitzearen igoerak bereziki kolpatzen ari diren sektoreak dira. 20, 24, incluso hay trabajadoras de 10, 15, 12. Entonces, claro, a nosotras que no nos suban el IPC nos supone mucho, porque a final de mes los salarios de compañeras pueden llegar a ser de 500 euros. 3 urte baino gehiago daramatzate 11.000 langile ingururi eragiten dien lan hitzarmena negoziatzen. Denda txikiek ez dutela KPIa igo nahi dio patronalak, hala ere handiek egoera baliatzen dute. Zenbait merkatari txikik euren kabuz igo baitute. Hala enpresek irabaziak dituzten bitartean langileen soldatak izoztuta jarraitzen dutela ohartarazi dute. Todos son excusas, supuestamente los empresarios no ganan dinero, entonces no pueden pagar los IPCs. Porque los números están ahí, los números de la mayoría de las empresas son de beneficios, entonces está claro que sí pueden subirnos, pero no quieren hacerlo. Halaber, Sekobi eta Bilbo dendak elkarteek osaturiko patronalak erabiltzen duen santaia salatu dute. Prest daudela KPIaren araberako soldata igoerak emateko, baldin eta guk moldatzen badugu gaur egun kobratzen den antzinatasuna, gaur egun 4 urteko bakoitzeko sektore hauetan kobratzen da urteko, momentu horretan daukagun soldataren 100%. Planteatzen digutena da 100% izaten jarraitzea, baina beste oinarri bat hartzea, hau da, eguneratu gabeko oinarri bat hartzea. Horrek egia da, urte batean edo bitan ez dakala eskuratzea almen galera handia, baina peluzera bai dakar. Bai dakar alde handia dagoelako, mobilizazio guzti hauetan mahai gainean jarri dugu guretzako udako larun bat arratsaldeak oso garrantzitsuak direla. Azken batean merkataritzak eta ordutegi komertzialek daukatena delako bizitzarekin oso uztartzeko oso zaila den bizitza laboral bat. Y son días en los que no hay suficiente beneficio porque no hay gente que entre a las tiendas como para tener las tiendas abiertas. Horrez gain bajen osagarria ere kentzea proposatu du patronalak. Pondría pues todavía más precariedad para las trabajadoras. O sea, el no poderte coger una baja porque no vas a cobrar pues eso, tu salario íntegro. Y si ya no llegabas ni a 1.000 euros, pues imagínate si nos quitan el complemento IT. O sea, sería horroroso. Entonces, ¿qué tendríamos que ir a trabajar? ¿Enfermas?
egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gure handakagu Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea, eta kultura eta hizkuntza politika sailburua. Eguardion, ongi etorri. Eguardion, eskerrik asko. Egunotan aurrekontu proiektua negoziatzen ari zarete oposizioarekin, naiz eta gehiengo zabala izan, eta tarte honetan negoziaketa amaitutzat eman dute bai Euskal Herria Bilduk, bai Elkarrekin Podemosek. Euskal Herria Bilduk gainera atzokoan ere azaldu zuen euren baiezkoa zantzezen aurrekontuei. Euskal Autonomia Erkidegokoak ez, baina Madrilgokoak bai, nola ulertzen duzue? Bueno, Madrilgoak bai, eta Nafarroakoak ere bai, eta Autonomia Erkidegokoak ez. Bai Madrilen eta bai Nafarroan Sánchezen gobernuak edo Txibiteren gobernuak babes baten beharra dute, eta orduan EH Bilduk badaki bere ekarpena edo bere botuen babes hori nahi eta nahiezkoa dela aurrekontu horiek ateratzeko, eta bestela kinkalarrian jartzen dituela berak babestu nahi dituen gobernu bi, ez? Sánchez eta Podemosena Madrilen, eta Txibite PSN geroa bai eta Podemosena Nafarroan. Alderantziz, hemen Bilduk badaki ez direla beharrezkoak bere botoak, eta seguruna bere kalkulo politikoagoan bere haientzat interesgarriagoa da, ez babestea Jaurlaritzaren aurrekontua, eta aurrekontu hori berez aurrera atera liteken aurrekontua da, EAJak eta PSek behar besteko gehiengoa dutelako legebiltzarrean. Dena den Euskal Herria Bilduk EAeko aurrekontuak ez babestea hartu duzue harremanen haustura bat moduan? Ez, legebiltzarrean hainbat gai daude planteatuta, batzuk garrantzi gehiago emango diete batzuei, beste batzuei, baina badira zenbait oso potoloak direnak, ez direnak urtebeterako, baizik eta nola baite finkatuko dute datozen urteetan hartu beharko diren erabaki askoren oinarria, ez da? Eta alderdi bakoitzak bere ikuspegia dauka, bere legitimidadea dauka, por supuesto, bere eskubidea, bere ustez defenditu behar duena defenditzeko, baina zenbait gaieren inguruan adostasun zabalagoak lortzea, uste dugu, danontzako izango litzatekela mesedegarri, ez? Hor dago hezkuntzaren akordioa, hor egon liteke osasunaren arloko akordio bat, osasun publikoaren legearen inguruan, egon liteke baita ere jorratzeko inguru giroarekin zerikusia daukaten 3 edo 4 lege ezberdin, ez da. Orduan, bakoitzak bere ikuspegia mantenduta, badago zertan eta non elkarrekin lan egin nahi izan ezkero. Zergaitik uste duzu ez dela posible izan akordio batera heltzea posizioarekin? Bueno, errezena izango litzake guk esatea beste parteak ez duela nahi izan, ez? Pentsatzen dut akordio batera iristeko alde biek ikusi behar dutela komeni dela edo danentzat dela onuragarri edo mesedegarri akordio hori lortzea, eta pentsatu beharko nuke ez dela hori gertatu eta horregatik ez dela akordio horiek eskuratu. Alderdi Popularra momentuz ez da agertu negoziazioaren etetearen alde, ez? Momentuz negoziatzen jarraituko du, zuek ere jarraituko duzue beraiekin negoziatzen? Jaurlaritzak ez du inor bazterrean utzi prozesu honetan, jarrera berdinarekin eta aukera berberekin ekin dio batzuekin eta besteekin hitz egiteari, eta beraz, Partido Popularraren atea zabalik dagoen bitartean, bide horretan ere saiatuko da Jaurlaritza. Hauteskunde urtea izanik zein puntutaraino baldintzatu du aurrekontuen negoziazioa honek? Ez dakit, Eusko Jaurlaritzak ez du hauteskunderik aurten, Eusko Legebiltzarrak ez du hauteskunderik aurten, hauteskunde horiek 2024an izango dira. Beraz, 23a Jaurlaritzarentzat da oso osorik eta Legebiltzarrarentzat ere bai oso osorik landerako urte bat. EH Bilduren kasuan beraiek adierazi dute, beraiek horrela esan dute behar zirela egiturazko neurriak, edo erabaki estrukturalak, eta beraiek badakite planteatu dituzten gai horietako asko ez daudela, ez Jaurlaritzaren da Eusko Legebiltzarrean esku, ez Eusko Legebiltzarraren esku, ez? Adibidez, beraiek planteatu dute fiskalitatearen inguruko reforma bat, eta beraiek badakite hori ez dagoela Jaurlaritzaren esku, baina horren inguruko bozkarik ere ezingo luketela beraiek Eusko Legebiltzarrean, ez dagoelako eremu horretan ahalmenik eztabaida horretarako, ez da? Orduan, zenbateraino eragin duten hauteskundek, ez da, ikusiko dugu. Proposamenak orduan ez dira errealistak izan?
Alde batetik, Pedro Azpiazuk negoziazioak hasi zirenean eskatu zuen, eta hori da berak jarri zuen muga bakarra, planteatzen ziren gaiak izatea aurrekontuari berari buruzkoak, eta aurrekontuarekin lotuta dauden politikei buruzkoak. Eta bai Bilduren kasuan, eta bai Podemosen kasuan, izan dira neurri hori gainditu duten proposamenak edo eskariak. Eta bestetik, zegoen arlo bat, zerikusia zuena, sail bakoitzak daukan aurrekontuarekin eta politika bakoitzak izan behar duen finantzaketa publikoarekin, eta hor, biztan da, ez dela asko sakontzeko aukerarik izan. Madrilen, akordio bat erdietzu duzue Madrilgo gobernuarekin, kupoaren legea berritzeko, zenolako garrantzia du honek? Bueno, guk jaurlaritza bezala garrantzia handia ematen diogu, eta uste dut legebiltzarreko talde guztiek ematen diotela, beste arlo batzutan ere hitz egin da, zerga berriak kontzertatzeari buruz edo ituntzeari buruz, eta horrek adierazten du gai hau danon kezka dela, ez da. Zergatik da garrantzitsua? Bueno, alde batetik, badago halako ziurgabetasun bat, zer gertatuko den datozen urteetan, ekonomiaren garapenarekin, badago beldur bat gertatuko den Europan, Ukrainian piztuta dagoen gerrarekin, eta gero badago kezka handi bat errekinekin, energiarekin, eta egin behar den sakoneko aldaketa energetikoarekin, ez? Horrek baldintzatzen du giro hau, ez? Eta jakitea, datozen 5 urteetarako gure autogobernuaren finantziazioari dagokionez badagoela egonkortasun bat edo iraunkortasun bat oso garrantzitsua da erabakiak hartzeko. Ze ez gara urtez urte egongo beldur horri lotuta, ez? Eta bestetik, berriro ikusi da kontzertuaren eta kupoaren inguruan legeak horrela erabaki zuelako eta danok erabaki genulako, alde bien arteko akordioak behar direla, eta nolabait aldebikotasunaren bermea eduki behar duela edo zein erabakik, eta horregatik ere bada garrantzitsua. Aurrekontu proiektuaren testu inguruan, Madrilgo aurrekontuen hain zuzen ere, Euskal Herriak Bilduk lortutako akordioetako batzuk aurretik Eusko Jaurlaritzak negoziatzen ari zen Espainiako gobernuarekin. Zer gertatu da? Bueno, nik uste dut Sánchezen gobernuak modu esango nuke abilean mugitu dituela bere piezak, ez da. Uste dut, Sánchezek behar du gehiengo bat legebiltzarrean, eta badeki norekin lortu dezakeen gehiengo hori. Eta seguruna, bidelagun izango dituen alderdi politikoek antzeko gauzak planteatu dizkiote momentu batean edo bestean. Eta nik uste dut egin duena dela grazia partitu, ez? Orduan naiz eta kasu honetan Jaurlaritzarekin edo Eusko Alderdi Jeltzalearekin zenbait gai hitz egin da eduki aldez aurretik Bilduren botoak behar baditu, bera jakitun da Bilduri ere zerbait eman behar diola, edo PDKti zerbait eman behar diola, edo RCri ere zerbait eman behar diola. Orduan nik uste dut, hartu dutela eskari guztien zerrenda, eta balen esan dudan bezala grazia partitu dutela. Gaiz aldatuta, Usansolotarrentzat egun berezia delako gaurkoa, udalerri izatea lortu dutelako ez, hain zuzen ere Bizkaiko batzar nagusien onespenarekin, nola hartu duzu berria? Bueno, orain arte gure tokiko administrazioetan eta prozeduratan erabakita dagoen bidea jarraitu du gai honek eta onaino iritsi da, ez? Alde horretatik, aldundiak eta batzar nagusiek eman diote bidea Usansoloko herritar askok planteatzen duten eskari bati. Orain ikusi beharko da, hartu diren erabaki hauen inguruan legezko bermerik badagoen, edo ez, aurrera jarraitzeko, eta orain arteko pausoak eman dituztenek uste dute badagoela berme hori. Ikusi egin beharko da. Egunotako albista ere bilakatu da, soilik bai da baietze legeak sortu duen polemika guzti hori, zigor batzuk berrikusten ari direlako, nola eragingo da Euskal Epaitegietan honen aurrean? Bueno, nik uste dut, ona dela gogoratzea lege honek helburu batzuela, eta zan indarkeri matxistaren biktima diren emakumeak babestea, sexuarekin eta sexu harremanekin zer ikusia duten gehiegikeriak gertatzen direnean. Orduan ez genuke ahaztu beharko zein den legearen helburua. Helburua hori da, emakumeak babestea.
Eta zergatik hori, momentu batean ikusi zelako indarrean zegoen legediak ez zituela gertatzen ziren delituak behar bezala baloratzen, eta kasu batzuetan egon ziren tribunal batzuen adierazpenek eta erabakiek auzitan jartzen zutelako legearen helburua, emakumeen babes hori ez da. Orduan, orain lege berri bat egin da, eta lege berri honek gauza asko argitzen ditu. Eta uste dut alde horretatik legea positiboa dela eta horregatik izan du parlamentuen eduki zuen babesa. Egia da, orain lege berriaren irakurketa egiterakoan egon ditekela punturen bat argi geratu ez dana edo ondo kudeatu ez dana. Orduan eskertzekoa izango litzateke lehenbailen justiziaren egiturak, bai fiskaltzaren aldetik eta bai epaileen aldetik finkatzea irizpide batzuk. Eta horren ondoren Auzitegi Gorenak, Tribunal Supremoak ere, esatea zer gertatu leiken eta zer ez lege honen aplikazioan. Eta behar balitz, kasu horretan, zergatik ez, zuzenketaren bat edo egin behar bazaio, edo egokitzapenen bat egin behar bazaio legeari, egitea. Epaitegiekin lotutako beste albiste bat, entzutegi nazionalak beste 3. gradu bat balio gabetu duelako, oraingo honetan 76 urteko preso bati, aldea ikusten duzue aurreko kasuekin? Badago, tentazio bat badago, ez? Nik esango nuke momentu jakin batzutan gure gizartean dana zigorraren bidetik konpontzeko. Eta ez dakit beti horrela behar duen. Lehengo gunean irakurtzen duen emakume feminista batzuk egunkari batean idatzi zuten tribuna bat, eta esatu zuten helburua etzala gero eta zigorra handiagoak jartzea, bezik eta hartu behar diran erabakiak hartzea gizarte bat formatzeko, hezkuntzaren bidetik eta pentsamentuaren eta jarrera etikoen bidetik gauzak aldatzeko. Etako presoen kasuan, alde batetik, egia da, oraindik ere, gehiagizko legedi bat aplikatzen zaiela, berez legeak eskatzen duena, baina ez duago, jokatzen dutela kasu askotan, preso batzuekin, eta beraz ez litzateke erabili beharko salbuespeneko legedirik, hori da lehenengo kontua. Eta hortik aurrera, epaileak eta fiskal batzuk oso gogor jarri dira, legeak onartzen dituen edo onesten dituen neurri hauek edo abantaila hauek lortu behar dituzten presoen kasuan beraiek duten jarrerarekin, benetan bergizarteratzeko agertu beharko luketen borondatea betetzen ari den edo ez, legeak ez du berez eskatzen, barkamen eskatzea, baina dudarik ez dago, egoera komplikatuetan dauden preso askok beraien esko edukiko luketela baita ere, beraien adierazpenetan oso irmoak eta oso garbiak izatea. Euskara ere izango dugu izpide, Euskaraldia martxan dagoeneko, datorren ostiralera arte izango delako martxan, lehen egunak igarota, zenolako harrera izan duela izango zenuke? Batzutan zail da edabideetatik neurria hartzea gertatzen ari denari ez. Nik uste dut Euskaraldi honetan daukagun erronkarik handiena, alde batetik da jendea txaparekin ikustea eta jakitea, benetan ohiturak aldatzen zenbateraino ari garen, ez, ariketa honetan. Baina esango nuke hortik aruntzago Euskaraldi honetan bereziki garrantzitsua dela ariguneen kontu hau, ezta? Hainbat eta hainbat arigune sortu dira administrazioetan, enpresetan, kirol elkarteetan, kultura taldeetan, eta horrek adierazten du, hainbat eta hainbat personak hartu dula konpromiso bat 15 egunez arigune horietan Euskararen erabilera sustatzeko eta areagotzeko. Orduan batetik garrantzitsua da sortu den arigune kopurua, jakingo dugu zein den azkenean zifranik gaur ez dakit, baina uste dut oso ondo doala. Eta batez ere garrantzitsua izango da, behin Euskaraldia amaituta, arigune horiek zenbateraino baliatu ditzakegun, pauso gehiago emateko, Euskaraldirik ez egon arren, Euskararen erabilera areagotzeko. Horreago ere hitz egingo dugu erabileraren inguruan, baina Euskaraldiaren atariko egin zuen publiko, ez? Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren aurkikuntza, zer suposatu du hori zuretzat pertsonalki, baina baita ere Euskal Gizartearentzat? Niretzat eta maila, personalki, pertsona bezala, nik hizkuntza bat jaso dut.
etxean erakutsi zidaten gurasoek, aitaren damaren gurasoek ere hitz egiten zuten euskaraz, eta gainera sortea eukinon ikastola batera joan, eta han nire formakuntza eta nire hezkuntza euskaraz jasotzeko. Eta sentitzen naiz, eta hau sentimentu bada, sentitzen naiz, 100 urtetan hizkuntza bat jaso eta transmititu duen kolektibo bateko kide, gizatalde bateko kide. Eta, horrek beste batzuei beren hizkuntzarekin bezala, niri neurearekin ematen dit horrelako poz bat, eta gainera obligazio bat ere ematen dit, eta da nire ondorengoei, nik jaso dudan hizkuntza hori transmititzea eta ematea. Eta niretzat hori, pertsona bezala, hori irudikatzen du Irulegiko eskuak. Hortik aruntzago, nik garrantzia handia emango nioke, danok eduki dezakegu tentazioa irakurketa politikoak egiteko, honen gainean, ni ez naiz horren aldeko. Nik ez nuke honekin politikarik egin nahi izango, nahiago nuke egingo espalitz, eta alderantziz garrantzia handia emango nioke zientziari, humanitateen inguruko zientziei, garrantzia emango nioke Arantzadi bezalako elkarte bati, erakusten digulako egundero hainbat arlotan referentziazko erakunde badirela, eta garrantzi berezia emango nioke ikerlan hauetan edo indusketa hauetan parte hartu duten pertsoneiz ikusten ditugu Euskal Herrian zehar, urtean zehar, hainbat momentutan antzeko lanak egiten eta zientziaren bidetik aurkikuntza berriak egiten eta hoien bitartez eta hoien interpretazioaren bitartez historiaren ikuspegi berriak ematen. Eta hori, niretzat oso garrantzitsua da. Euskararen erabileran atzerakada ematen ari dela, diote datu gehienek. Uste duzu Irulegiko eskuaren aurkikuntzak nolabait lagundu dezakela Euskarari bultzada ematen? Ni ez nago konforme afirmazioarekin. Ez dakit zenbateraino adierazten duten datuek Euskararen erabilera atzera doala. Nik uste dut Euskararen normalizazio prozesu honetan ikusiko ditugula goraberak, soinuaren auspo batzutan zabaldu egiten eta bezetan itxit, iruditzen zait horrelako goraberak ikusiko ditugula prozesu honetan, baina nik ere irakurri ditu datuak, eta irakurtzen ditudan datuak esaten didate zenbait tokitan Euskararen arnazgune izan diren herri txiki eta oso euskaldunetan zenbait gertakizun soziolinguistikoren ondoren agian lehen baino txikiagoa dela erabilera, baina baita ere irakurri dut, hoien inguruko herri handiagoetan euskara dakitenen kopurua igo egin dela eta erabilera ere bai. Tolosaldean egindan azterketa hori iruditzen zait oso argigarria dela, ez da? Etorkizunari begira iruditzen zait euskararen zaintzarako eta erabilerarako arnazguneek duten garrantzia handia dela eta garrantzi berezia hartzen dutela euskal hiztun gehiago dutelako arnazgune hoien inguruko herri handiagoak direnak hizkuntzaren erabilera eta transmisioa bermatzeko. Erabilera hitz egiten denean askotan fokua jartzen da ere ikusentzunezkoetan, ez? Ikusentzunezko plataformetan duten euskarazko eskaintzan. Uste duzu zerbait aldatuko litzatekeela euskarazko bikoizketaren aldeko apustu indartsuago bat eginez? Nik uste dut daukagun gai potolo bat dela planteatzen didazun hau. Ikusten dut gure gizartean estizio moduko badagola, eta estizio horrek du zer ikusia adinarekin, ez? Adin batetik gorakook modu tradizionalean erabiltzen ditugu edo konsumitzen ditugu oraindik edabideak, eta ikusten dugu baino gazteagoak direnek beste bide bat hartu dutela. Nik ez dakit bide horrek noraino joko duen, ez da? Ez da bakarrik ikusen entzunezkoena, da ikusen entzunezkoak, baina modu digital batean. Ez telebista bitartez, ez irrati bitartez, bai pantailen bitartez, eta pantaila bietan dagoen eskaintza erraldoia da. Erraldoia da. Kontsumorako sortutako produktu masiboa da, eta milaka eta milaka eta milaka dira eskaintzen diren edukiak. Hoiek danak euskeraz edukitzea, amets bada, helburu bat izan liteke, baina asko kostatuko zaio. Orduan, pentsatu beharko nuke ongi nola kokatu behar dugun ikusentzunezko digitalen mundu horretan. Eta nik apustu bat egin behar banu, gehiago egingo nuke apustua sorkuntzaren alde eta euskaraz sortutako produktuen alde, eta euskarazko azpidazketaren alde. Bikoizketaren alde baino gehiago.
Administrazio publikoan ere bada euskararekin lotutako korapilo bat, azken asteetan ikusi dugu erabakiak berriro hartzen ari direla honen inguruan, baina epaitegietan zein da egiten duzun irakurketa? Bueno, ni gobernu baten kide naiz orain dela 6 urte, eta aitortu behar dut zenbait arlotan ikusi ditu dela azken aldi honetan erabaki asko gobernu bateko kide bezala asko harritu nautenak. Batzuk zerikusia dute hizkuntzarekin, beste batzuk zerikusia izan dute administrazioaren funtzionamentuarekin, beste batzuk zerikusia izan dute pandemia bezalako osasun egoera batekin. Uste dut gaia pixka bat bere honetik aterata dagoela. Eta hizkuntzara bueltatuta egia da izan direla azken aldi honetan 2 edo 3 epai atentzioa eman dutenak, baina nahiago nuke horri begiratu beharrean begiratzea, orain dela 40 urte euskararen legea onartu zanetik gure administrazioetan egin den bideari, hartu diren erabaki guztiei eta eman diren aurrerapauso guztiei. Ze horiek oinarri sendo batzuk ipini dituzte euskararen normalizazioari bultzada bat emateko, administrazioetan eta zenbait esparru pribatutan, eta uste dut hori izango dela gero ere bidea. Euskararen hain zuzen ere, euskararen aurkako pintaketa batzuk, eta baita ere feminismoaren aurkako pintaketa batzuk mezu irangarriak agertu dira, Donostiako Zurriola ikastolan, zeren isla dira horrelako gertakariak? Dudarik gabe, intolerantziaren adierazgarriak dira, ez da. Harrigarria da, agertzean astuta pintada bat, pintada hori gertatzea ikastola batean, eta gainera agertzean astuta euskararen aurkako jarrera bat eta berdintasunaren aurkako jarrera bat, ez? Azkenean, berdintasunean eta elkarrekiko errespetuan oinarritu behar dugun konbibentzia baten aurkako erasoak dira, eta kezkagarri dira zentzu horretan. Ostiralera begira, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna, urtarriletik irailera indarkeria matxistaren lotutako delitu kopuru ehuneko 14,6 dela dio ertzaintzak, eta hain zuzen ere testuinguru honetan badei egin duzu, indarkeria matxista gaitzesteko forma guztietan, gizartari oroar, baina batez ere gizonezkoei ere, ezta? Berdintasunarena da, oinarrizko giza eskubideekin zerikusia duen kontu bat, eta hau gizarte osoak onartu beharko lukeen kontu bat da. Beharrezkoa da, giza eskubideen errespetuagatik eta konbibentziak horrela eskatzen duelako, eta gure arteko errespetuari hala dagokiolako, berdintasunaren bidean aurrera pausoak ematea eta bermatzea emakumezkoek gero eta gehiago izango dituztela aukerak gizonek bezala aurrera egiteko gizarte honetan. Eta emakumeen aurkako indarkeria da, seguruna, berdintasun horren aurka dagoen gauzarik mingarriena eta salagarriena. Eta hor, dudarik ez dago, generoei edo sexuari begiratuta, gizonezkoak direla indarkeria eragiten dutenak emakumezkoen kontra, eta hori izan da, azaroaren 25-ari begira, erakunde guztietako ordezkariek plazaratu duten deia, gizarte osoak hartu dezan bere konpromiso bezala berdintasunarena eta indarkeriari aurre egitea, baina bereziki gizonezkook onartu dezagula eta hartu dezagula gure gain berdintasun horren bidean daukagun erantzukizuna eta obligazioa. Babingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea eta kultura eta hizkuntza politika sailburua, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrak zuek. Utzi da zubide berri bat egiten zure alboan jarrita. Zipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindik ere betegabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak.
hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren egoak 2013 urtean sortu egin zan, gure inguruko gure lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizi askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei, eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektua da, eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten ja 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten ja sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunitate oso batzen gea, eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak, denok eskutikan egiten dugu, eta zehazki Juneren egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragileak kasu honetan Miren Artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin, eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da, elkartasuna, elkarlana, komunitate bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunitate oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da, Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezake. Eta uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok, daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut, gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Gure ondarearen festa bat antolatzea. Guaitzaki bat, baino ez dira, beste batzuk izan dira, gure horretik, hainbat arte eta hainbat lehio irekitzen. Gu ere hori izan gara, ate horren ez dagoen txiki bat gara, beste batzuk dare oaintxe bertan lan hori betetzen, eta nahiko genuke bi hiri hauetan, Bilbo eta Gasteizen, olako gure ondarearen festa nagusi bat antolatzea. Kaixo lagun guztiok gu gara ertzainak, kaixo lagun guztiok gu gara ertzainak, batzuk porraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak berotzen gainak, gu musika sustuko dizkie guztainak. Amets, zatoz jadan igana. Amets, zatoz jadan igana. Kolore jantzia zatoz nigana. Nigana. Beldurri gabe nigana. Mahatz bilketa hasi baino lehen Errioxako kontseiluak iragarri zuen upategien eta mahastien esklusibotasuna exigituko zuela. Orain nekazaritza ministerioak onartu du Errioxako kontseiluaren eskaera. Horrek esan nahi du zormarken artean bat aukeratu beharko dutela upategiek baita mahastizainek ere.
Arabako maaztiak sormarkarekin merkaturatu nahi duten upategiek ezin izango dute Errioxako sormarka erabili. Eta ez hori bakarrik, maaztizainek soilik izendapen bateko edo besteko upategiei saldu diezaiekete euren mahatza. Gauzak horrela, Araba Errioxako upategien elkarteak adierazi zuenez, enpresa askearen legearen aurka jotzen du eskaerak. Eta hurrengo zuzendaritza batzordean aztertuko dute errekurtso bat jartzea. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros con propietarios de viñedo. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa. Y ese es el mal realmente, que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en esta denominación de origen. Era berean Eusko Jaurlaritzak egin duen balorazioa da Araba Errioxako upategien guztien alde egingo duela. Arabako Foru Aldundiak berriz azken agerraldian Ramiro Gonzálezek Errioxako kontseiluari negoziatzeko borondatea eskaini eta eskatu zion. La insistencia en requerir del Consejo Regulador pues ese diálogo y ese acuerdo, de sentarse a hablar para ver cómo podemos avanzar por este camino. De momento, pues estos llamamientos no han tenido éxito, pero yo estoy convencido de que lo van a tener. Orain ikusteko dago Abra elkarteak errekurtsoa jarriko duen araudi honen aurka. Gasteizko alkateak Gorka Urtaranek iragarri duenez, abenduaren 12tik aurrera 12 urte zazpikoek doan bidaiatuko dute Tubizaren eta Buxaren garraio zerbitzuan. Azaroaren 21etik udalaren webgunean eskatu dezakete doako garraio txartela. 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. 12 urte zazpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Euskadin Gasteiz neurria onartu duen hiriburu bakarra da. Gasteizko alkateak Gorka Urtaranek garraio publikoen deskontuen eztabaida zizenetik bere proposamena izan zen 12 urte zazpikoentzat doakoa izatea. Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta ez zen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauzak horrela Euskadin soilik Gasteizen 12 urte zazpiko umeek bidaiatuko dute doainek garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere. Eta aurrera eraman dute proposamena. Azaroaren 21etik aurrera udaletzeko webgunean formularioa bete behar dute 12 urte azpiko umeek, eta abenduaren 12tik gizarte etxeetan eskatu dezakete txartel berria. Txartela 5 eta 11 urteko adintarteko umei emango zaie. Izan ere, 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. Onartzekotan, 28.000 bat adingaberi egingo lieke mesede. Dulantzi, Azparrena, Barrundia, Donimiliaga eta Zalduonduko alkateek legebiltzarrean salatu dute euren herrietako osasun zerbitzuen egoera. Maiatzean Gotxone Sagardui osasun sailburuarekin elkartu ziren eta konpromisoa eta erantzunak eskatu zizkioten. Alkateen lehen mailako arretaren eskazia salatu zuen. Berriz osasun publikoaren egoera plazaratu dute legebiltzarrean. Gerbazio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeriak kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean. Emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan.
Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo de Aragon egunkarian argitaratu ohi dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCOren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Txiki geratu da Leidorko holtza, ez egon hilara motza, ta geldi egoteko hotza, bertsoz eskertu nahi dizuegu minutu bakoitza. Bertsoz eskertu nahi dizuegu minutu bakoitza. Nik uste nuen atariko hau Gipuzkoar mito bat zela, ta entzuleak kontratupeko figuranteak zirela. Zinema oso bat bertsotarako nork betetzen du bestela, baina ona igo ta aitortu behar dut konbentzitu. Desde el primer día las madres lo calificamos a Macri con lo que sentíamos, con lo que pensábamos que era, y fuimos muy criticadas porque dijimos desde el primer día que Macri era nuestro enemigo, porque era enemigo del pueblo. Hicimos marcha de resistencia y caminábamos sin parar con ese afán de las madres las 24 horas, que no hay otra manera de calificar a estos grupos de asaltantes que vienen a querer llevarse la patria. Y la patria es nuestra. El amor a la revolución que tenemos las madres está intacto. Y hacer este acto aquí en la plaza, el primer día que todavía no había asumido, es un acto revolucionario. Y lo hicimos pensando en nuestros hijos, pero también pensando en ustedes y en los hijos de ustedes. Porque la pelea de las madres es para dejar a los hijos de ustedes un país mejor, como soñaron nuestros hijos. Urte pare bat ez garela gegoten, udaberrixe izoztu zanetik, beste batega zauzela badakik, da ni zure deiaren zain oraindik, oraindik. Kalien agurrek beti laburrek, zorizontasun itxura hori ez dut zinisten, ze ondino gurutzatzen garenien, zue ikusten dut, zure begitetan, bizotzak ez dugu zurrik ezaten. Inoiz, eunda berrogeire jartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerbo dengo aguleko, da badakiguleko. Oazen gora! Ezin disimulatu, da badakiguleko.
etxek zarratzen, norberak ondo josten ez badauz, bakarrik egotik ezaia dan arren, bitxotzagen gainetik ezaiagoa dau. Alkolak leitzoak zabaltzen hasi da, imanak elkarren ganak hurbiltzen doaz, barriro ere, lietak agozgu, etxerako prisarik, gaur besteko du, azalak ez den buzurrik ezaten. Inoiz, enda berrogei dekartzen da nien, da ezin disimulatu, errege egiten gaitu, da ezin disimulatu, zeo zerbait guleko, da badakiguleko. Emozue! Ezin disimulatu, da badakiguleko. Emoz beste bat! Da ezin disimulatu, da ezin dugu disimulatu.